Bueno, atxaldeon, orain ikusi dugu nola ze gordinki ikusten den etxebizitzaren arazoa gazteen inguruan. Ni saiatuko naiz, gazteen diagnostiko honetan eta iritzi hauetan pixka zabaltzen esparrua gizartearen beste adinetara, baina egia esan gauza antzekoak ikusten dira. Ze diagnostiko bat egiten badugu, ikusten den lehen gauza, nik aipatuko nuken lehen gauza da jabegoa. Da jabegoaren kultura sartu egin digutela ADN-ean, segurazki frankismotik datorren gauza bada, bereziki ego Euskal Herrian daukagu jabegoaren kultura hori, baina nik uste azken 30 urtetan ere egiten diren etxebizitza politika publikoak oinarrituta daudela hein handi batean jabegoaren kultura horretan jarraitzean. Eta beraz, uste dugu hori nolabait irauli behar dela, eta ez da irauli behar EH Bilduk nahi duelako, baizik eta aldaketa bat ondelako gizartean oso handia, 2008an, 2009an estanda egin zuenetik adreiluaren burbuilak etxebizitzaren eskaera asko aldatu da. 2010an Etxebiden izena emanda zuten eskatzaileen artean, erdiak eskatzen zuen jabegoan erostea etxe bat eta beste erdiak alokairuan, baina gaur egun 2024 honetan 80% eskatzen du alokairua. Beraz hor aldaketa handi bat da eta gure etxebizitza politika publikoek horri erantzun behar diote. Segurazki ez dute egingo kontzientziagatik nahi dutelako alokairua batean, izango da hipoteka bat lortzeko enplegu iraunkor bat behar duzulako eta segurazki zailtasunak izango dituzte finantzazioa lortzeko, baina hala ere eskaria hor dago eta behar gehien duten pertsonek hor eskatzen dute etxebizitzak egotea alokairuan. Esatea, eskatzaileak oraintxe bertan, aipatzen ari naizen eskatzaileak Etxebideren zerrendatan, 80% hori aipatzen nuena, eskatzen dutela alokairu publikoko etxeak, alegia alokairu babestuko etxeak. Alokairu babestuko etxeak dira etxe horiek zeinetan ez duzun ordaintzen zure soldataren 30% baino gehiago. Beraz, hori da alokairu publikoa esaten dugunean etxe horiei buruz ari gara. Eskatzaileak oraintxe bertan Etxebideren zerrendan 69.000 persona dira. Errekor historikoan dago alokairu publikoaren eskatzaile kopurua, eta beraz, uste dugu oso ondo islatzen duela datu horrek zer nolako egoeran gauden. Beraz, gure politikek horri erantzun behar diote naita ez. Zenbat etxe daude parke publikoan 69.000 eskatzaile horiei erantzun emateko? Oraintxe bertan, alokairu babestuko parke publikoak ez du gainditzen 27.000 etxe bizitzen kopurua. 27.000 gainera, barne hartuz bizigune programan daudenak. Bizigune programan egongo dira 7.000 etxe bizitza gutxi gora bera, are gehiago daude. Horrek esan nahi du, bizigune programa da, Jaurlaritzak daukan programa publiko bat etxe hutsak kaptatzeko eta alokairu babestuan jartzeko, baina pribatuenak dira, partikularrenak dira, eta beraz, orain daude 7.000, baina behar bada 2 urte barru, egon daitezke 500 gehiago edo 2.000 gutxiago. Beraz hor, kopurua oso gutxi da, 27.000 konparatuta, Etxebideren zerrendan dauden 69.000 horietarako, eta, matematika asko ez da jakin behar hor jakiteko arazo bat daukagula, ezta? Gainera horri gehitu behar zaio prezioen igoera. Aipatu da orain, baina azken 5 urtetan 120 inguru igo dira alokairuak eta egoera nahiko eutsiezina bilakatzen ari da, bereziki hiriburuetan, oraintxe bertan Jaurlaritzak area tensionatuen karira atera ditu zenbait dokumento eta eguneratu ditu datu hauek, eta ikusten da bereziki hiriburuetan eta haien inguruko udalerrietan egoera oso larria dela, eta alokairuen prezioak ere maksimo historikoetan daude pasaden udatik. Gasteiz da hiriburu merkena, baina bertan ja igaro dira 11 euro metro kuadradoaren prezioa. Bilboko eta Donostiakoak askoz altuagoak dira, eta ez bakarrik hori, jendeak egin behar duen esfortzua
alegia erlazioa kobratzen duena eta etxe bizitzan bideratu behar duena, ordaindu behar duena, gero eta handiagoa da, eta horrexegatik esan du Jaurlaritzak, oraintxe bertan daudela 51 edo inguru udalerri non area tensionatu izendatu daitekeen zeren esfortzu hori 130%koa baino handiagoa da. Bai Gasteizen, bai Bilbon eta bai Donostian esan berri dute erlazio hori gainditu dela. Beraz, hor, ukateratzen dugun ondorioa da, batez ere, alokairu gehiago behar dugula, bereziki babes publikokoa, eta alokairu merkeagoa behar dugula. Beraz, hor, interbenitu egin behar da, orain esan den bezala, Eraitzek esan duen bezala, baita ere prezioaren, etxebizitzaren merkatuan prezioak merkatzeko. Eta guke horretarako, aurkezten dizuegu, dekalogo bat, 5 neurri, alokairu babestuaren eskaintza handitzeko eta beste 5 neurri prezioak mugatzeko eta are jeisteko. Eskaintza handitzeko lehendabiziz hitz egin beharko litzateke dagoena eraberritzeaz. Ikuspegi ekologiko batetik ere, gure ustez, konsumitzea lurzoru gehiago etxebizitza berriak egiteko, aukera bat da, baina saiatu beharko ginateke lehenik beste aukera batzuk aztatzen, eta hoien artean egon daiteke densifikatzea jada urbanizatuta dagoena, eta noski eraberritzea. Eraberritzean diru publiko gehiago sartu behar da. Orain arte sartzen ari dena ez da nahikoa. Diru laguntzak beharrezkoak dira, hori ematen da, baina segurazki bestelako politikak egin beharko lirateke, etxe hutsak edo hondakinetan dauden eraikinak erosten eta alokairu merkean jartzen, edo baita ere mailegu kualifikatuak ematen. Katalunian esate baterako, Kataluniako Finantza Institutuak ematen ditu mailegu kualifikatuak eraberritzeetarako, eta hemengo Euskal Finantza Institutuak ez du bide hori tanteatu nahi. Ari da gehiago pentsatzen enpresetan. Gure ustez, hori kendu gabe, zabaldu egin beharko litzateke laguntza lerro hori, baita ere eraberritzeetan etxe bizitza gehiago lortzeko. Etxe hutsak mugiaraztea noski. Gure ustez, etxe guztiek izan behar dute bizilagun bat, eta zentzu horretan beti aipatzen dugu beharko dela azenarioa eta makila, alegia neurri pizgarriak eta neurri zigortzaileak. Neurri pizgarriak izan daitezke bizigune bezalako programa bat, kaptatzen dituena etxe hutsak bizigunen dakizuenez, lehen esan dudan bezala, 130% baino ez dute ordaintzen maizterrek, haien soldataren 130% baino gehiago, batez bestekoa 300–350 eurotan dago, hilean ordaintzen dutena, baino jabeek kobratzen dute 700–750 euro, eta ezberdintasuna denon artean ordaintzen dugu. Da pizgarri bat, gainera jabeari seguridade bat ematen diona, 6 urtetan alokairuan izango duela, eta edozein akats baldin badago etxean, Jaurlaritzak konponduko dio. Neurri, segurazki, bizigunen ere gehiago sakondu egin behar da, eta hobekuntzak badaude, guk badauzkagu, akaso ez da orain momentua zerrendatzeko, baina horrekin batera uste dugu baitare behar dela neurri zigortzaileak, eta hoien artean egon daiteke IBIaren errekargoa, esate baterako hemen Donostian, okerrez banago duela gutxi aprobatu da EH Bilduren ekimenez 150-eko ehunekoa jartzea, uda honetan ikusiko dira lehen aldiz faktura horiek. Helburua ez da rekaudatzea, helburua da bultzatzea utxik daukaten, etxea utxik daukaten personak, mugitzea etxe horiek merkatura. Eta alba da alokairu publikoko merkatura. Eta bestetik etxe hutsen kanona dago. Jaurlaritzari EAJ eta PSE-ri kostatu egin zaie 6 urte garatzea dekreto bat etxe hutsak mobilizatzeko, segurazki zerikusi handia izango du EAJak etxebizitza legearen kontra bozkatu zuela 2015ean, eta atera duenean ere pasadie marroi guztia udalerriei. Udalerriek ez dute jaso inolako laguntza teknikorik, inolako laguntza ekonomikorik, eta uste dugu horre lan asko dagola egiteko. Etxe merkeak lehentasunez erostea ere proposatzen dugu, eta bereziki babes publikoko etxe bizitzak. Babes publikoko etxe bizitzek daukate tanteo eta retrakto deitzen den eskubide bat atzean, salerosketa bat dagoen bakoitzean, eskatu egin behar zaio baimena Jaurlaritzari, eta Jaurlaritzak sistematikoki uko egiten dio erosteari etxe horiek. Gure ustez interesgarria da urtean aurrekontuaren arabera, bideratzea X milioi erostera zenbait etxe bizitza,
Jaurlaritzaren edo administrazio publikoaren udalerriaren ere esku izan daitezke eta ondoren jartzeko alokairu publikoan. Horretarako proposatu dugu legealdi honetan lege bat, legebiltzarrean, eta bertan bera edo kontrako bozka jaso genuen EAJ eta PSE-rengandik, hain zuzen ere esaten dutelako badagoela herritar askok nahi duela babes publikoko etxeak erosi. Beraz, lehen aipatu dudan jabegoaren kultura jarraitzen dute sustatzen. Gure ustez hau, bide interesgarria izan daiteke, etxebizitza batzuk gehiago gehitzeko parke publikoan. Hirigintzatik ere alokairua sustatu daiteke eta sustatu beharko litzateke. Ointxe bertan, hirigintza plan bat egiten denean, zehazten da, etxeak ze tipologiakoak izango diren, unifamiliarrak, kolektiboak, esaten da baita ere ea libreak ala babes publikokoak izango diren, baina ez da esaten nola merkaturatuko diren, ea merkaturatuko diren alokairuan edo jabegoan. Gure ustez, babes publikoko etxeak gutxienez, zehaztu egin daiteke hirigintzatik bertatik nola merkaturatuko diren, eta uste dugu minimo bat joan beharko litzatekela hirigintzara, eta kokatzen dugu erdian. Horretarako ere lege bat proposatu genuen aurten legealdi honetan, eta EAJak eta PSek atzera bota zuten. Baina hor ere lan handia egin liteke. Eta azken neurria eskaintza handitzeko izan liteke elkarlan publiko-pribatu berri bat ezarri, baldintza garrantzitsu batekin izango zena, etxebizitzak administrazio publikoaren esku egotea. Oraintxe bertan eta aspalditik Jaurlaritzari da diru laguntza batzuk ematen, etxebizitzak promotorek jar ditzaten alokairu eskuragarrian, ez da ez babestua, ez librea, da tarteko zerbait. Oraintxe bertan esate baterako Jaurlaritzak ematen ditu 18.000 euro promotore bati haien etxe bat alokairuan jartzeagatik 20 urte, baina arazo 8 bat dago eta da 20 urte horiek pasatzen direla. Hori gertatu da esate baterako errenterian promozio batean, 15 urte horiek pasazirela, eta gero bertan bizi diren familiekin komeriak daudela. Beraz, uste dugu elkarlan publiko-pribatua garrantzitsua izan daitekela, baina mantentzea jabego publikoa uste dugu gako izan beharko litzatekela. Eta prezioa jaisteko lehen neurrian oski, bolo-bolo dabilen gaia izango zen lehenetarikoa. Area tensionatuak inzendatzea eta erreferentziazko prezio indizeen sistemak esartzea. Oraintxe bertan Espainiak argitaratu du erreferentziazko prezio sistema berria, baina salbuetsi gaitu, EAE eta Nafarroako Foru Erkidegoa ez dago barruan, gure foru izaera bereziagatik, beraz lan hori egiteko dago eta egin beharko genuke. Area tensionatuekin ere, komeriak dauzkagu. Hori ere errenteria aipatu behar da, aitzindariak izaten ari zaretelako, eta zentzu horretan, salatzea baita ere joko bikoitza eramaten ari diren EAJ eta PSetik, orain jarri duten helegiteagatik, konstituzionalean, esaten dute gure eskumenen urraketa dagoela, baina egiazki esan nahi dutena da ez dutela alokairua mugatu nahi, eta ikusiko dugu nola bukatzen duen honek, baina borondate politikoa behar da alokairuak mugatzeko, eta uste dugu guk egingo dugula gauden, gobernatzen dugun udalerrietan, eta Jaurlaritzatik ere bai. Espekulazioa gerarazi behar da, espekulazioa eta bereziki azken urtetan ikusten ari garen putre funtsen agerpena, oso gogor sartzen ari direla alokairuaren merkatuan. Erosten dituzte etxebizitza pakete handiak, merke, gero revalorizatzen saiatzen dira, alokairuak igoz, hemen oso ondo ezagutzen duzue Donostian, Azorak nola erosi zuen inmobiliaria bat, gero 133ko alokairuaren igoerak planteatu dituen, jendeak utzi behar ditu etxeak, eta gero saiatzen da saltzen beste funts bati prezio gehiagogatik. Beraz hor, espekulazio hutsa dago, eta hori gerarazi behar da. Guk ere saiatu gara ere legealdi honetan lege bat eta anteotarretraktuaren lege bat sakontzea eskubide horretan putre funtsak gerarazteko, baina hori ere gelditu da. Espekulazioa dio danean ere, aipatu nahi nuke, hirigintza epeena. Promotore askok putre funtseak ez direnak ere, saiatzen dira arautzen edo erregulatzen ze ritmotan urbanizatzen eta eraikitzen den, eta hori herri askotan espekulatzea da. Eta gogorazi behar zaie, hirigintza plazoak, hirigintza epeak betetzea ere planen parte dela, eta segurazki hor aldaketaren bat egin beharko litzateke lurzoruaren legean hori gehiago blindatzeko eta tresna gehiago eskaintzeko horren aurka.
pisu turistikoen muga, aipatu du Eraitzek lehen, eta gako ere litzateke bai eskaintza handitzeko eta baita prezioak jaitsi arazteko. Azken finean, alokairu momentaneo edo unean uneko alokairu hauek jaten dute alokairu iraunkorren eskaintzatik, eta beraz, arazoak dauden lekuetan mugatu behar dira, kostaldeko herrietan, hiriburuetako zentroetan, hor arazoak daude, eta beraz, hoien aurka, edo hoien aurka baino arautu egin behar dira arazoak dauden lekuetan, badirudi plan orokorretan arautzea izan daitekela bideetako bat, Zumaian bertan, ari gara, adibidez, oraintxe bertan aprobatu da plan orokorrean aldaketa bat zera muga horri begira, eta uste dugu hor gehiago sakondu behar dugula. Baita ere, aipatu nahi nuke alor honetan, gelakako alokairuaren fenomenoa, gehiagora doana, saiatu egin gara baita ere legebiltzarrean, proposatzen kontrola gutxienez, jakitea zen mailako fenomenoa den, eta hori ere ez dute egin nahi izan EAJ eta PSE-etik. Fiskalidadea klabea izan daiteke, eta oaintxe bertan daukagun fiskalidadean ere jabegoaren kultura sustatzen da. Ze oaintxe bertan 312.000 milioi euro errekaudatzeari usten diogu etxe bizitza bat erostearen truke dauden desgrabazioengatik. EAE da Espainiar Estatu osoan desgrabazioak egiten dituena etxe bat erostearen truke. Da autonomia bakarra hori egiten duena. Behar bada hori ezin da kendu egun batetik bestera, baina nik uste hasi beharko ginatekela ja hitz egiten ea hori mugatu daitekeen, edo txikitu, edo epe luze batera begira, edo ertain batera begira murriztu, ezta. Eta fiskalidadea jarraitu beharko dugu alokairuan erabiltzen, gaur egun alokairuan dagoenari desgrabatzen zaio, baina segurazki jabeari ere fiskalidade mota bat esar zitekeen prezio eskuragarrietan alokatu zedin bultzatzeko. Berriz ere pizgarriekin eta zigorrekin jokatuz, referentziazko prezioen indize hoien arabera, hoien barnean alokatzen dienei behar bada pizgarriak eman dakizkieke, eta hortik gora alokatzen dutenei zigorrak. Horrela esan da oso erreza dirudi, segurazki ez da izango hain erraza, baina hortik jo beharko genuke, eta guk gutxienez borondatea daukagu fiskalidadean ere eragiteko prezioak jaitsi arazteko. Eta azkenik, aipatu behar da prestazioen sistema gainditu beharko genukeela. Lehen esan dugu 69.000 persona daudela etxebiden alokairu publikoko etxe bizitza bat eskatzen, hoientzat bakarrik daude 27.000 etxe bizitza, gainera okupatuta daude, jendea dago bizitzen barruan, beraz zenbakik ez dute ematen. Ezin zaie gauzatu etxe bizitza eskubide subjetiboa, naiz eta legez 2015-etik hori existitu, ezta? Zer egiten du Jaurlaritzak orduan kasu gehienetan? Etxe bizitza bat ez daukanez, etxe bizitza eskubide subjetiboa gauzatzeko, ematen zaie diru bat, hilabetero, oaintxe bertan 300 euro dira, ordaintzeko alokairu bat merkatu librean. Gutxi gora bera 40.000 persona daude prestazio ezberdinak jasotzen, etxe bizitza prestazio ekonomikoa, hemen aipatu dira Emantzipa edo Gaztelagun, badaude udal mailako AESak ere alokairuak ordaintzeko, hoiek guztiek 40.000 personari ematen zaizkie, bider 12, bider 300 euro, dira 154 milioi euro urtean, administrazio publikoak ordaintzen dituena eta doazenak zuzenean jabe pribatuen eskuetara. Eta horrekin ere merkatua berotzen ari gara. Alegia, prezioak igo arazten ari gara, ze jabe askok badakite maizterrek diru laguntza hori jasotzen dutela. Beraz, prestazioen sistema ere gainditzea gako izan daiteke, eta hori gainditzeko eskaintza handitu behar da, eta etxe bizitza eskubide subjetiboa gauzatu behar da. Hori da gure helburua, herritar guztiek izatea etxe bizitza duin eta eskuragarri bat, eta horretarako borrokatuko dugu. Eskerrik asko.